Ongi etorri da hori. Eskerrik asko etortzearen. Espero dugu zuen gustoko izatea. Ta ondo paseo. Ondo paseo. Oin urte bi bostu, no, zero lagun, oso ematen ginean. Bai, zeiro. Zeiro lagun. Lutxu, hemen izango da, tío. A ver. Hombre, ba, Gernika aldetik ez da belako, inunen saetako. Venga, zer deko gurbilen. Oiz, venga ba, oizera. Ni peio naz da baterize joteot. Ni kobe naz da baju joteot. Txile gutxiko guz lokalak, joten da biz batzuk eta... Baterize hortik jartzen gu, eta gero amplifikadorak eta hemendik eta apurret. Topetan beste taldekide bat, joteko ez, irugaz. Udaleko jenti emezez leku baten zaietako ez dugu eskatzen gehiago. Gurezu fronten izera jolastu eta dekoziz boz frontoi. Da gurezu jo talde baten da ez dekozu lokali da pagain bizu da ze hosti. Ba, klaro, honetik urtetan basa eta ez badekozu lokalik ensaietako zure asmo eta nahi guztizek ikusten diez, ba, errekan. Osea, Bai, batxaka astelanetan zazpitxak dizta. Ezta? Falta barik. Samot? Bazingo zaila gure egunien, ezta? Eldu gara! Ia zelako ambiti da. Ia zelako ambiente da, batzuk bai. da. Bai, hor dauz dana, zerbesik edaten. Batzarren bierrien. Ja. Niretzako Iparragirre da, herri honetan musiki eina lizeteko eta joa lizeteko elkarte bat. Txokorik iztekon pertsona bat bai da musiki guztien bakon. Eta hona bat horren beren gitxarre askoten hemen lekueko eta aparte lekuen zaietako. Batzuk kanpantxure joaten ginen, beste batzuk malostera, Gu arratxure. eta apurka zinen asambladeak egiten. Azteko hemen dagoan baz eta gatibu egoten di lokala, oine ikuste zon moden ez da binor. Gergo horrek izan, imagina hau gozala dutxiek esan duten moduen, Gonzien ofizinak eta ana lurrera bota gendun, eta blokiek zerotik hasi ginen etzen. Gerniken dareko askotan Euskal Herrian bai orokorrien musike bigarren plano batean ikusten da. Musikari zobe gure azpiegitura diguz. Da momentu honetan badeko guz, baina guk indegu zelako. Guke lokal bat hartu girezen gendun, eta gau gabiz hilero pagetan, eta geure kontura. Osa, autogestiona da. Elkarteri barik esanengo, zebez? Hori klaru dago, azkenien elkartiegaz lortu dana da, jente asko leku baten batutie. Baina beste gazte batzuk ez teginak lokalik. Horretako guz adibide moduen, Inguz, Itxalden, apurtu arte, Santarrak bestazuen artie. Hau Santarra gara, Gernikeko talde bat edo. Hasi ginen oin dara 4 urte edo. Hasieran joaten ginen parkera eta holan
espainoligaz apur baten saietan. Azkenengo 6 hiletan ebazi gara apur bat serio hau sartzen, da espero gu ja laster kontzerturen bat emote, ze 4 urte eta ez ezin da izen. Haupa, gu itzalen gara, eta Gernikako talde bat gara, barrize, oindala gitxi hasi ginen. Igezko udan edo lan hasi ginen apurtxu bet alkartu ginen, eta ensaietan eta. Neskak egon ziren, igual eskutuen edo neskatalde falte ziren, da itzalenek hori izango dugu, ez? Itzaletik edo urten garela. Ni Mikel naz, gitarri joeteo, da igual bajo jo biku zeiru gara talde nute gertan, da laugarren baten bide gaiz, baina hirugaren bajo jo biet, da hau txapein gotez. Da sistan joteko. Ni joan ez naz, da taldeko gitarristien naz. Taldi sortzeko ondala asko, ondala 2 urte bai. Ensaietan hasi ondala gitxi. Ni lagun batzuk joten dabe horretekin zaietako lekoa jangi zen. Da santxaguen, igal bagunen zai horrekaz leku askoena jangizeko bat egon bidala taldien zaietan alitzeteko. Gu apurtu arte musika talde gara, eta hori, 2007 hasi ginen ensaietan, Peioan etxien. Eta gero ondala bitxi sartu gara hemen, jangizeko lokalien, eta bueno, apur bate serio hasi gara. Punk rock edo street punk edo lan, izuzer intente gutxan gu bentxe. Ni Peio naz, da gitarri jota. Ni Aitor eta gitarri eta hotxan. Gu bentxete bako lokal bat, jentik hori bezin dugu esan, esteko lokalen.